Haude prest, ez? Han Ibarra eta aldamenean piperrak. Hoi da, hortxe, hoxe idea. Ibarrako piperrak horko beltza ikusten da noidena, Bai. plastiko oidenak, oantxe landare txiki-txikia jarri berria izango da, orduan horretik berdeik ez dugu ikusten. Han ezkerretako egiten ja, antzematen da. Behin batek galdetu zian, Ibarrako piperra baino, eta Ibarran egiten aldia batan, bai, hoxe, nun bestela. Nola duke, langostina gertatu zaio. Bai, langostinos de Ibarra, bai. Tolosa ezin izango da bere momentuik onenen da honik, ez da gutxi ikane. Ez? Ez, baina industria aldetik. Osteleritzan eta herria hau defenditzeala, eta ondo saltzen dakin herria. Eta Tolosarrak beti ondo saltzen den, Tolosabe, bakik, zeran, Iker, hemen gaude, nun gaude? Tolosako hilerrian. San Blas, izenekoa? San Blas, bai, hoxe. Uste leku maitatua deula, herri honetan, San Blas. Batetik bere ermitangatik, bere baserriengatik, inguru honengatik, herria nola ikuste den, eta gero, hilerriare hemen dago. Eta denok daukagu baten bat hemen, ezta? O baten batzuk. Nik laguna badituk, hemen umetakoak oso koskorretan jundakoak. Eta gero oain ez da hainbeste denbora, zazpi urte. Iñaki nire laguna, Mokolo. Iñaki Odriozola, Hoxe beha. Mokolo, eta Pospolo. Hoxe ginengo. Zuzeu. Bai hoxe. Bai hoxe. 30 urte zituela. Bai. Hil zen, bihotzekoak jota. Bai, Los Angelesen. Los Angeles. Bai. Porretan zela. Bai, bajuntzan, eta gero balaxe etorri zen, kaja baten, izagoa. Eta uraxi zen nire naranja erdia. Ire naranja erdia? Bai, uexe. Nik nire bikotea dut, eta nire familia dut, baina ura izan zen deskubrimentua umetan nola zela batek honekin bai, al fin del mundo, arekin. Gertatuko zana gertatuta ere, arekin. Arek ematiztenei, babesa, ematizten laguntasuna, ematizten serenidadea, patxada, aseitasuna, arek nahi dena ematizten. Eta nik beha nervioso jarri, askotan, hoxe. Nik nervioso jartzen hon da, baina gizajoatzen asarretzen ekin baina. Maiten inon, nik beha ikeragarri, baina nik banekin, eta dakizunen persona batek beste hola maite dula, eta betiako dala, baina gauza ondioik ez dago. Eta hoendik gaur da una, 7 urte pasatzen di eta nik batzen naiz egunero, Iñakikin. Ez da. Beha falta motatzen nik mobila eostea joan barretenen. Nik ez dakit telefono mobil bat eosten. Nik ez dakit interneten kompra bat iten. Nik ez dakit ezerriten. Dena beak itezun. Nik esaten non zen nahi nun eta areko. Are baliozun produzio lan egiteko, are baliozun konduzitzeko, responsable izateko, eta gero honekin, estenatoki batea jotzeko, inbiri gabe. Eta gauza handia da. Zeatik aktorea etzelako, komikoa zan, umezalea zan, guztan dena borondatea eta disfruta dituzun. Hene getzun, dirungatik lanetan gure xosagira azten genitun. Hona genez gaitu gau erastuko, baina ze ondo pasatzen duen. Eta hoxe jun nintzitzeiten nahi, bai? Nahi. Iker, zure antzezle aktore sustraiak bertan dira, hor da? Bai, dudik. Mokolo eta Pospolo bikotearen astapenetan. Nik inditzazket seriek, nik zerrakit pelikulak, o telebista programak, nahi dena, ni aurrena paiaso naiz.
Eta izango naiz. Eta telebistan ez paukate lanik, nizaket, okindegi baten hartzen manaute, eta baten, ez dugu beldurrik lanai heltzeko. Baina galdetzen bali madien, ez diet esango, baina okina naizenik, nahiz eta okindegi baten lanen aritu esango diet, paiaso naizela. Hala sentitzen naizelako. Eta nik guain, Gabonetan azken emanaldi egin, 6 hilabete damakizkit emanaldi egin gabe, eta gehien faltan botatzen detena, eske hoxe da. Eta paiasoak, eta zirkoa, eta bestea, eta nik deitzen dira, alia bajotik, Antena 3-etik renovazioa daukatela bain datorren urteako, eta oso ondo, albiste hona, telefonoa kolgatzet, eta oain beste laun bate ditze, eta aizu, Zirko Medrano, zean da hola, Iruñean da hor, paiasoa ezautza deuna bestean, bale, noiz jungo gara, eta, noiz antolatuko gara, bokailo nik emango izkit, bale, eta abenek esate dit, arpegia oain kanbiatu zeizu, zirkoa zoa zenen, toixea, Oin gutxi izan naiz, ez? Zirko batean hemen Tolosan edo, ieu parte hartzen, ez? Horre, Zirko italiano, bai. Eta gustatzen zait, horre udaran Castro Laredo, Santander aldean eta dabiltzanen, bisiteitea jun, beti eskuzabal hartzen hau eta han astebete etxo batin. Alabak eman. Astebete etxo zirkoko bizimodu egin? Antxe, beraiek irakaslearen karabana daukate, eta irakasleentzako euki behar du, claro. Ministerio jartzen die irakasle bat edo bi, baina zirkoa berak bizitokia jarri behar du. Ikastola ibiltariak. Hori da, orduan berek opor garaian, irakasleek alde egiten du. Eta karabana horiek libre gelditzen dira. Eta hortxe jotea, gure familia, bostok, eta nahi guztetu egon nadala. Gure alabantzate gustatze zaie, bizi due, beraita beti hortan ezautu due, eta hona dala, azkenen kanpinen egotea bezala da, ez? Karabanatik atera, batei good morning, bestei buongiorno, bestei aizea, eta, Eta aktuatze duzu, ez? Zirkoan. Eta igual, beraiekin da, venga, trabajamos hoy, trabajamos. Has venido solo a comer, venga, hola xe. Eta horre, ematen du, gusanila pixka bazeatzeko, eta, bai. Gizon, erromantikoa zara gero. Hoxe dira, gure afizioak eta beste batzuk, realan o atletiken edo zen partidu ikustea gustatzea, guri hoi gustatzea. Zuri futbolare gustatzen zaizu, aurreko batean etorri zineten Aitziber eta biak, ez? Madrildik kopako finala entzuten eta esplikatu behar izan zenion. Dena desesperatu ninen egia esan. Aitziber Garmendia? Aitziber Garmendia. Egin gendun viajea, esatezter, eta oin zenbat minutu dira bat. Bukatua ez oin bigarren partea Aitziber. Eta oin kalea zati bialdu, ostikoa jodulako, da ez, eta tarjeta gorri atera diolako. Eta lehen beste txartele horikin bialdu du bat, ez den, baina bigarren atera diolako, eta holaxe, 5 orduko txen, holaxe bile ginen. Eta oin, prorroga! Eta zen, zoritxarreko zu, lehen gol de oro izate zen, gola sartuta bukatze zen. Eta gola sartuzke hor bukatu, ez ziten ondo entenditu, orduan gola sartu zuenen, hasi zen, gol, baina ez da gol de oro, oandik beste bigarren partea falta da, bai. Madrildik bueltan, bertan ari zaetelako lanean. Quevedo, antzokian? Antxe gaude, Quevedo antzokian. Ohituta gaude, hemen gure herritan ibiltzen, eta herri guztiak gu ikuste etortzen. Han berriz, gauza asko dago, pakigu ez dela kompetituko con el Rey León, baina hor saiatu beharra dago. Eta egia da, jendeare diferente tortzegu ikus minez, jakin minez, ze ingote du hauek, ez? Del minutos 2 me van a empezar con chistes de basquitos, ¿no? De la cuadrilla de ahí abajo, lárgate de aquí, me cago en la hostia, caben, horre, uste du igual, hoi ikusiko duela. Eta azten ganen, Aitziber eta biok, bakoitza bere hilobiakin. Esan beharra dago, hori da. Obraren izena dela, ondoko... Hilobiko tipoa. Ondoko hilobiko tipoa. Egia nun gauden, hortaz egiteko. Eta Aitziber eta biok, bakoitza bere hilobiaren aurrean, eta gura bere senarrari hizketan hasten zaionean. Eta ni berrez baserretara, nire amai hizketan. Eta bakoitza bere egoera azaltzen amai, ni nola sentitzen izen, Aitziber bere gizonai
reproche pixkat horrekin, amor horrekin, ez, por qué me dejaste esaten dio. 5 horas, komari. Bai, hogeita hamabost urtekin nik oain dena kalkulatutan nunen, ume bat eukiko gendun eta benga eta zea, eta ja famili bat osatzeko eta zure bizikletakin igande goizen atea hartzen azkenen kamioia jo, eta kabron, esaten dio, ez, bede. Noron jendea gertzen da, plast, hostia, aquí hay una historia. Izu, zuek aktore doatxuak bazarete, zuzeu eta Itziber, biak ala biak ere. Esan nahi dut, azentuak eta biguntzeko, lehuntzeko arazo handirik, alde horretatik ez duzuela izango, baina amezketan jaioa, zaldi biharra dugu Itziber, txindoki pekoak biak ere, ezin euskaldunagoak, esaten den moduan, ez? Bueno, arazo da edo? Nik sekretun bat kontatu gonizuke, Itziberrena, baina azentuekin ez baino. Gero, guk kontu nuki berden manaldi hau, euskeraz 150 aldiz igual indeula. Begira. Orduan, nahi gabe, horre etortzen zaizkizu, esaldiak euskeraz, eta beak esaten duen euskeraz. Hemen, eta ni hemen gizon honi behira, eta nire obarioak denak dantzan, denak txaloka, ai ama, zein Claro, hasta de erderaz, y yo aquí, y mirándole a él, y aquí están todos mis ovarios, aquí, saltando, palmando, palmando, taniendo, esaten nahi da, por favor, también, ezitzaion, dando palmas, ezitzaion, Itziber barkatu. Urruna zu etorri eta kontatuko zuzuk besten bat. Baina ez egia da, egia da, Itziber, fin ibiltzen dela. Logopeda batekin lanen nahitu zan, eta erreak, eseak, bestea, hori landu egiten da. Bai. Bueno, eta, orduan Madrila joan beharra dago, biziko bazarete, edo sortu da aukera eta nola ez, zein da, egoera zein da? Egoera da, guk hau euskaraz hainbeste inondoren, erderaz azitzaizkiula eskatzen, Nafarroan, ze Castro, Funes, Caparroso, Los Arcos. Egoaldean bai. Egoaldean eta Peraltan, Zangotzan, Tuteran. Jolin, bida, erderaz hementxe daukago. Burgosi deitu zigoen eta Burgosean junginen. Gero, poliki jaztezea, Collado, Villalba, Villavicio, Saodon, Torrejón de Ardoz, eratzea, Tarancón, Cuenca, Hortxe, Guadix, Granada, Murcia, Rapta, eta ez, bueno, guain, eskini ziguten, etorriko zineak eta baino, Madriden askotan eskintzen dizuet, aste artetik, igandera arte. Eta guk ez gendun nolako, beharrik ez gendun zorionez, orduan ez gendun, bueno, abenturatxoa bizitzezkotan, ostiraletik igandea. Ostiraletik igandera. Bai, ostirala, larun bat eta igandea. Eta erre gabe, nekatu gabe, bueno, astea hemen egin, bakoitza ja gauden fetxatan, nire familiak ere eskertzen du nitxen egotea, eta aukera ematen ditena da, ostegun iluntzen, edota ostiralen, familia hartu eta denok alkarrekin jotea. Alkarrekin joaten zarete Madrilera, bostok? Eta Itziberren ama, eta eta esanet, han juntatzega, eta gu, bostok aldala, Eta noiz arte? Nik San Juanetan, hemen Tolosanean nahi dut. Soziekoak atera, gure familiekin atera, gero eskopetero, pin-pan, sagardo botella, eta San Juan zun salto egin, ikustea, besten salto nola iteuen, baina hemen jarri deu, kartelan, no prorrogable, jarri deu. Jarri duzue? Jarri deu, bai. Nahi bat zuen, auskalo irailean ero, itxingo genuke, baina. Izu, eta orduan, oain, Madrilgo hori ukatuko da, beraz, San Juanetarako. Telebistan berrasita bazaude, ETV Irun. Bai. Txokoa pozik komendazkazu, hori dela eta. Hombre, batzuk esaten duen, oain ETV Irun, oain irutxulo, oain galartzau, zertan da bil. Antena 3-en ibilitata. Bai, Antena 3-en eta oain, gero, gaina, gure serie hortan dabiltzanak eta oain aprotxatzen ditu fetxoek pelikulan bat zehatzeko, beste proiektu batzu martxan jartzeko, beraien karrera horre bultzada, eta irutu zei batzu di, atzea pausua dela, ez?
atzea pausua dela, ETB 3 baten, Doraemon eta Pipi Kaltzaluzen tarte hortan programazioan egotea. Eta netzako berriz da, lorpen txiki bat, ordutegi bat daukat, Donostitik gertu, Donostia, Miramondik gertu, 20 minutu lanean juten naiz, eta nire alabek esaten dut, aitatxo guain arte ukizun lantokiko onena, onena. Zu, Iker, ikusten zaitu pitima deskansatzeko goguekin bezala. Bai, nik igande bat libre balin badaukat eta abenek esateit, no jungo ga. No jun, inoa, ez du ino jun behar, hemen egongo ga. Jetxiko ga, parkea, bizikletak atera, buelta bat emongo deu, eta gero, sozia jungo ga, olesko alaben sartuko deu, sardo botella bat aterako deu, eta gero gintonin bat hartuko deu, eta bihar goizen umiakin, usturra jungo ga. Hoi da, nik nahi ditut egun batzuk hola harrapatu. Bauzu kezkarik irailean ze gertatuko den? Ez momentu enten ez. Bizitza horrela, pizka bat txip horrekin? Urte askotan izan da hola, eta jarraituko dola izaten beti, baina justu aurten ez, lehen da biziko aldia izango da, nire 39 urtetan, ekainean kontratu bat firmatuta daukatela urrirako. Alia bajon. Alia bajon. Eta, nahi, etxeiten, baina sekula pasa. Ia da, gara baten bai asemanitan urte honak izan genitula, eta gutxi gara bera baginekin. Gutxi bazen egiten, jarraituko. Irailean hasi ezkeo, abuztuan deitzen zuen San Bartolomekin hortan, ja hasteko baino. Datorren hasten hasiko gatatu, lin, azkenen deitu du, etzenekin beste zeo zertan hasi, bila, eta behin ikasturta hasi ezkeo bai asemanitakin, iten genitu, ja hilabete mordoska bat. Beste garai batzu zian. You might have seen one down in Minnesota, or maybe down by the sea in Sarasota. Pero ¿por qué no me hablas un poco de ti? Baina guain, ekainan, nik paper bat sinatuta eukitzea, alia bajon, urritik, aprila, datorren udaberrira, lan eukikoetela, negu hontan lanen haituko naizela. Nire kezka bakarra da, inauterik koinzituko duen, han o hemen nun harrapatuko nauen. Iker, zer dira, oso lan potoloak diruz? Nahi dut esan, kamengoekin konparatuta zer da, beste superdimensio bat eta horre... Ondo ordainduta bai, baina ez dakit. Nik esango banizu, 3.000 euro, 3.200 euro. Soldata da hona da? Hostia, claro, soldata hona dala. Izango ez da hona. Baina 6 hilabeteko lana da. Beste eozinek ez, baina esan edet 14 pagatan banatu ezkeo, justun. Hortxe gabiltza, 3.000 euron bueltan. Eta da 6 hilabeteko lana. Lanen naizea, ondo esan duena, bakizuen 6 hilabetetan lana eukikozu, baina buruak ezin dut deskansatu. Zerbait antzerkitxon bat, zerbait eukibar da, hortxe, gero, venga. Beste, emanaldi, oantxe gu haitzi berdani, Madriden egan bezala, hortxe, beste, 1.200-eko, 1.500-eko, batzutan 600 euroko, edo eta 2.500-eko hilabeteko. Dena, alti bajuz bete da orduan, gero urte bukaeran, hortxe, 2.000 euro hileroko, soldata bat, batez bestekoa egin da, ez? Baina horrekin bakarrik ezin da, jaro, alia bajo nao, bai, hoxe, eta horrekin ez da urte egiten. Nik ez behintzat. Ixe, irume horre dauzkan gastuak eta horre dauzkan zea guztiak, eta, nahi zaiatzen ni, horrekin bakarrik. Dreaded sunny days, so I'll meet you at the cemetery gates. Keats and Yates are on your side.
A dreaded sunny day, so I'll meet you at the cemetery gates. Keats and Yeats are on your side, while Wilder's on mine. So we go inside and we gravely read the stones. All those people, all those lives, where are they now? Oh, with the loves and hates and passions just like mine. They were born and then they lived and then they died. Seems so unfair, I want to cry. You say a throne done dusted, words which could only be your own. And then produce the text from whence was ripped some dizzy whore 1804. A dreaded sunny day, so let's go where we're happy and then meet you at the cemetery gates. Oh, Keats and Yeats are on your side, but you lose, 'cause where the lover wild is on the mind. Gaiztoaren atzegina hemen bukatzen da, onaren poza hemen hasitzen da. Hortxe, onaren poza. Guze gaituk. Bueno, bazpare, kanpoan egote gaue. Bazpare hor barrun, baina gero etorriko gaitu. Bazio denbora honea bueltatzeko, lasai. Brum, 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 brum. Ba, Zindu. Zindu. Zein ikusten duzu kamarak, hor bat, hor bestia. barruan gaude. Hortxe. Uste kamarak? Hemen galartzatarrak. Bai, Iñaki txikia, hortxe. urte terdi. Bai, urte terdi. Ontsu zeo, gurina, Letxal, esaten dana. Motorrai begira. Motorrai behira. Aitaren motorrai Bai, begira. gustatzen zaizkio. Motorrak eta traktoreak eta kamioiak eta gauza gustatzen zaizkio. Horra nahi du, segi, Bazen, segi. zuen... Segi. Segi. Hau zer da ba, zirko tailerra edo... Hau, bueno, gure txokoa. Hemen saiatzeite gure gauzak. Bai, Eta honek nahi du, hau hemen gora iotzea nahi du, nek. Hemen iotzea nahi du, eseri hor. Hortxe. Hap! Eldu hor, eldu fuerte. Bat, eta bestia. Claro. Gure umeai gustatzen zaie, hola sibiltzea, gustatzen zaie. Ondo ulertu zen, zuen familian, zure paiazo bokazioa. Bai. Inoiz aipatu duzuta, aitak esaten zizula, tontuana egiteagatik horreitzen badizute... Bai, esaten zian. Ume hau, guztet, tonto nahi nahi dego, tonto da, azkenean noen da, patu itxesiek. Eta metodorik existitzen alda, metodozko aktorea alzara. Ez. Egia esan, enaiz, ez dakit. Aktore tradizional edo, zer berde neki. Zer, nahu nahi dek. Kalo, bizikletak eta gauza nahi ditu. Segi, baina baina lurren utziten nerrez estek. Abai? Segi horri. Nahi du behakin juta, ikusten bida. Segi. Ai, Arrautzak, harri, sagertu. Eniz ni hemen telebistan trukoak erakusten. Ai, Horia, Ibaia, Hortxe, izan ere kalearen gizena, Ibaiondo. Ibai ondo. Horrek ere zagutu zaitu. Horrek bai, oire hortik ateatzeko zai dago. Deseatzen, beltxa. Kara, honek raro ite zaio, ni guen goralda balin magoaz ezpai guztien ateratzen. Hau hemen lasei bizi da. Libre bizi da. Holtza, Segi. Nik ezautzitu, aktorek bere egin lan indet eta eszenatoki egio aurretik, inbertiona bere entrenamentu, beroketa, nolakoak. korputza, eskatu, prapapa, ahotsa, berotu, eta ni horrek urduritu egiten nau. Oso nervioso jartzen naiz. Lehenengo bi horri aldek repasatu eta hasi baino minutu balenago kontuatze bazea bigarren horri aldeko ez da esalditzei ateratzen da. Me kago letxe ez. Ni nahi izate, aurretik lana ondo inda balin badao.
Eta, bueno, poliki, venga, hasiko ga, berotuko ga, hoi da, korrikalari bezala, behobi aitea jote ginenen, batzuk aurretik 3 kilometro ite zituen berotzeko. Eta nik aurreneko 3 egingo izkia, ja martxan nijoala, berotzeko, da, Handa txindoki. antxe txindoki. Beraz, amezketa haren azpian. Antxe azpian. Hemen, baina aurki jarriko ditu babarrunak. Bagarrunak. Bai, mendenak. Porru goratu. Tolosako bagarrunak. Hoi da, Zuentzako, ez? Zeuentzako izango dira. bai, Ez dira saltzeko eta holakorik. ez. Azalduko liateke, Tolosakoak Bueno. izan da, prezio honean agian. Eta oparitzeko, Oparitzeko, zeret, gauza harra da. Eskotan, no, konbiatzea bazetxe afaltzea, zeite du, ardo botelian bat hartu, zerbait ez, eskutxiko jala gutxi ziguen. Eskutxik ez dela beste netxea jun behar. Orduan ba, Guri amak esaten digu, atea oinarekin jo beharra dagoela. Ez? Erakustearren eskutxik ezoa zela, Hori da. eskuak okupatuta. kargatuta zoazela. Eta orduan ba, bueno, babarrun kilotxo bat, kilo erdi bat, zakutxo baten. Jolen, baina detaile politiagoik, no etxea jun behar izan dara. Iker, zer nahi zenuke egin hola zure ogibidean? Pelikularen bat, edo protagonistaren bat, edo bauzu holako helburu amets Nik gogo berezirik, erronka, Nik ingo nuke euskal zirko bat, gustoa. Ustetelako badaudela Euskal Herrin artista onak. Eta nun erakutsi gutxi daola. Eko gutxi. Esan antzukidenak ez daude, trapezio bat zintzilikatzeko preparatuta. Ez dakit ez gaude, hemen ez da hortako kulturaik. Denoi gustatzen zaigun zerbait da, eta ikustea, eta hortaz gozatzea gustatzeko, baina ez dago kulturaik. Eta badaude artista oso onak. Guain, Katalunian, nik uste hortan gu baina aurretuko daudela. hortan bai. Bai, hortan bai. Hala daude. Eta beraien eskolak baditue, beraien zirko txikiak, beraien jirak, beraien herritan iteituenak, eta artista katalanak lana ateratzen dute, bai. Zegona. Eta hasi zara, ideia horren... Urtea da magizkin, nik hortan pentsatzen. Hori harra litzake. Ez dago diruik bale, lasai. Jarri terrenoa, jarri hor. Ura eta argia, gu etorriko gara. Kobratuko dau, sarrera, eta saiatuko gara. Jendea erakartzen, zu lasai, jarri terrenotxo bat hor. Eta pospoloke izango luke igual bere txokoa. Berreskuratuko zenuke orduan bai. Orduan, hortxe, taka. Numero poli pare batean, abesti pare bat, eta gozatu. Baiazo inguruan hasi gara eta zirkoan bukatu. Bai. Mokolo hemen izan bagen duen, unuzkio, bilatuzun, hor zea, han, Burdeosen, karpa de 32 por 34, 4 torres, zea, con pista doble, are gintzun, ja. Iker, zenbat, 80.000, honai, zango nion. Eta, honai. Bai, ba. Han satortxoa. Ezen politia. Lo dagoela. Bai. Satortxoa. Baina ez da holo. Hau, ningin. Zakurrai botatzen ikon, baina baten bat egibol esango. Jangoik? A ber. Bai, horrek merinda.
Txikia, baina. Esozi Leturiondo, egunon? Egun non, zer moduz gaude. Ondo, urte askotarako. Berdin. Zengo zaude? Berdin, no? Hemen gaude, nun gaude? Iria bukatzen zen lekuan gaude. Hau da, San Martin Eliza eta Elizak ematen dio izena auzo guztiari. San Martin auzoan. Menditik otsoak onaino ailegatzen ziren ikusten denez. Bertaraino. Beraz, zure izena Esozi denez, gero, horrek esan nahiko luke, plaentxin gaudela, Zoraluzen gaudela. Zoraluzen gaudela. Bertakoa, beste remediorik ez daukat Hoi da. bertakoa. Eta oso harro, Bai. Eta zenbat urterekin etorri zinen, zineten hiri honetara? Umetan, nik 15 urte, eta nire beste bi aizpa ditut, aiei txikiagoak, etorri ginen Gasteizera, aitzaren lananengatik. Eta nolakoa zen hiri hau Gasteiz zu ona etorri zinenean? Oso ezberdina. Oso ezberdina? Oso ezberdina. Hau zen, Castilla profunda esaten dena. Benetan? Benetan. Bai, Hau, hemen ez zegoen industriarik, eta zen, servizioz hiri txiki bat, eta gero, zeuden militar asko, eta pais eta monja asko. Eta kalean entzuten bagenuen norbait euskaraz hitz egiten, galdetzen joaten ginen da, nuak zarete, eta ez dakiz zer. Medikura etorri gara Arrasatetik, baina zen Nova Yorken aurkitzea bezala, ez? Euskaldun bat, alakoa. Eta orain erabat aldatu da. Nik uste dut hemen gazteen artean euskara gehiago entzuten dela Bilbon baina. Bai. Bai. Agian. Ondo egin izan da hori. Bai. Bai. Oso ondo hedatu da euskara eskola publiko osora. Esozi Leturiondorekin ari gara hizketan, gustu duzuenez, Gasteizen euskarak duen presentziari buruz, eta honezkero esan dituen gauzengatik, agian bate baina gehiagok pentsatuko luke. Hitz egiten ari gara Gasteizko abertzale batekin, euskarazale batekin, baina Esozi Leturiondo, esaten den moduan, ez? Iritzien arabera, zuk katalogatuta edo jarrita zaude, konstituzionalisten eremuan, ezta? Eta horrela konsideratzen zu zure burua? Ni euskaltzalea naiz, baina abertzalea izatea, bada, Euskal Herriak, Euskadik, estatu propio bat izatea, nik hori ez dut ezertarago nahi. Zait bat ere interesatzen, ni horrez nago. Beti izan dudan amorrua izan da, zergatikan nazionalistak jabetu diran euskerataz. Jabetu egin dira. Ematen du, hor binomi bat egiten da. Euskaltzalea nazionalista bat dira. Espainolistak kontrakoak. Ez da egia, hori. Gauzak oso gaizki egin dira, baina ez batzuk hartu dutelako ikur hori eta gurea da, eta besteek euskeri bat egin dutelako, eta utzi dutelako hori. Besteak nor dira? Besteek espainolistak, edo konstituzionalistak, edo abertzale ez direnak. Paso egin dute, azurea da, basuentzat. Claro, baina errua guztiena da. Eta zergatikan edatu da hain poliki baina sendo, Gasteizko leku batian, bada adostasunak egon direlako. Bueno, baina hizkuntzak nahi eta nahi ez badakar gehienetan, salbuespenak salbu, ate batera utzita, gehienetan badakar baita ere hizkuntzarekin batera, nolabaiteko identifikazio, deitu nazional, deitu, ez? Osa, kulturatik nazio sentipenera ailegatzea, bueno, logikoa dela, ez? Zure ditzen. Euskarak alegia, euskarak abertzale egiten zaituela? Ez. Hori horrela egin dute, baina hor estrategia bat da horrela izateko, eta zergatik hain erreza izan da, beste parteak paso egin duelako, eta Poinkara begiratzen gelditu direlako. Inoiz baino beto esan da. Poinkara begira gelditu direlako. Eta ez, hori gurea da, zergatik ez? Niretzat euskara, teoriatik aparte,
nire hizkuntza afektiboa da, nire aitxaren hizkuntza da. Gaztelaniakin berdina gertatzen zaiz, Baina hemengo jente askorena gaztelania da. Baina eske nire amarena ere, bai. Orduan, biak dira nire hizkuntza afektiboak. Eta gero, bat bestearen kontra jartzea, hori egitea, astakeri itzela da. Beraz, ez zenuke Euskal Herria, Euskadi, Basque Country delakoa estatu modura ikusi nahi. Estatu modura ez dut ezertarako ikusi. Eta horri buruzko galdeketarik onartuko zenuke? Agian? Agian. Bai. Beraz, ez zaude kontra. Olako galdeketa erreferendum bat egiten baldin bada. Ikusten baldin bada herrialdean, gure herri hontan badagoela nolabaiteko gehiengo bat galdeketa horren alde dagoena. Horrek itxura oso demokratikoa dauka. Legeak daude, legea da lehena, legea bete behar da. Bete behar dugu guztiok. Claro, gaztekin agian, ez? Etxean ikusten. Eta zergatik ez oso demokratikoa da. Kontuz! Zure seme-alabak, ez? Bai. Badaude galdeketa baten alde. Diskusio askotan izan dugu. Nire Eta seme-alabak planteatzen dizuten, ni planteatzen gari natzen izun Ni berbera. bezala pentsatzen, eta nik ez dut nire gurasoak bezala pentsatzen, eta baina hori normala da. Zure gurasoak abertzaleak ziren? Bai. Bai. Zure zenaren gurasoak, alegia Mario Onaindia zenaren gurasoak, abertzaleak ez, hiperabertzaleak. Berak esaten zu, bere familia hiperabertzaleak. Nola deskribitzen zituen, batzoki ambulante bat zirela. Aitaren izena, Jakinda. Jakinda Onaindia, gizaburuagakoa. Jakinda, hazen olako izen Sabiniano... Sabiniano? Goiti berakoa. Eta lakoak ziren, Behin bere amarekin ez dakiz zer hitz egiten, lehenengo elekzioak edo ez dakiz zertazen. Eta esan zuen, partiduak esan dau ez dakiz zer. Eta esan nion, zein partidu? Eta begiratu ziren aurpegi batekin. Zertaz ari gara, partidua bakarra da. Alakoak ziren, bai. Eta gu alakoak atera gara ere. Etorri zarete, abertzale mundu batetik, mundu konstituzionalistara. Gauza bada esatea, ez dakit. Itzein barko dugu, noski, eta violentzia eta bortizkeria urteak eta hori guztia, gauza bada esatea, nienago bide horren alde, inolaz ere ez. Esan zenuten moduan, aspaldi. Baina etortzea abertzale eremu batetik, hain euskaldunak izan da, hain euskal zale. Kriston abertzalea gine, baina abertzaleak ez dizu zerakoa gine. Liburuak, novelak, zenbat ikasi zuen, klasikoak ikertu zituen, kartzelan zela, da? Mario Onaindiaren biografian euskararekiko lotura irakurtzen duzunean, benetan da harritzekoa, ze lan eskerga egin zuen. Eta orduan, batetik, ez, konstituzionalismoara etortzea... Baina, non dago esplikazioa? Salbuespenak zarete, benetan. Da, harrigarria da. Baina violentziak zerk dakar? Zer dakar? Dakar, proiektu politiko baten oztopoa edo eragozpena bati jartzen zioten pertsonak desagertzea, eske hori da. Eta orduan horren aurrean esaten duzu, ze monstruosidadea da hau, ni horrekin ez nago. Eta gainera, kriston kontzientzitxarra daukat, ze nik ere, eta nire gizonak ere, monstru hori elikatu egin dugu. Eta orduan egiten duzu, kontrakora joan. Eta esan borrokatuko dut aldudan guztia. Eta hori egin zenuten? Da hori egin genuen. Zu, Euskadiko Ezkerran edo Eian izan zinen, Eian lehenago baita ere? Bai. Hor ezagutu zenuen Mario personalki? Ez, Mari etorri zen, etako liberatu bezala Gasteizera. Ni umetxo bat nintzen, orduan kaskaratik urtetzen. 79an edo. Etorriko zen hemen misionero bat bezala. Aber nun dagoen holan jende gazte euskalduna edo antzeko norbait, ez? Eta orduan ezagutu egin, baina ezagutu. Eta handikan denbora oso gutxira detenitu zuten, Toia kartzelara, eta janik gehiago ez nuen zer jakin. Eta gero, atera zenian,
nunbait bera gogoratzen zen. Zutaz? Bai, Baina begiz jota zintuen. eta deitu egin zidan, telefonoz, hemen nago. Eta nun zaude, endaian, etorriko zinak, bueno, joango naiz. Hartu genuen kafetxo batan. Eta, oizko galderak, eta zer da, eskonduta zaude, eta zer egiten dozu, auta Hori galdetu zizun edo zuk berari? Nik banenkien beria. Ez nuen trakturik, baina banenkien, en fin, eskonduta etzagoela. Berak neri. Claro, zan mito bat ere, Mario, orduan, ez? Bai. Eta? Bueno, borra ziginan, kafe bat eta gero beste bat, eta holaxe. Holaxe bukatu genuen. Klandestinidean zegoen bera orduan? Bai. Endaian bai, klandestinidean. Bai, ze etorri ziren, nola zen, Marcha de la Libertad da gogoratzen duzu. Ez gogoratzen. Egiten zituzten agerraldiak. Ziren legala, klaro, haiek erbesteratuak zeuden. Baina bat-batean Gasteizen agertzen ziren, edo Durangon, edo ez egin nun, ez? Eta orduan, gutxi gora bera jendea bagenekin, eta joaten ginen, da, amentatu zela, eta ez ziren ausartu haiek detenitzera momentu aretan. Orduan, pizkanaka, ja joan ziren gelditzen, eta bai. Eta zure implikazioa nolakoa zen gara haietan? Zer zinen zu, etakidea zinen? Ez, orduan. Sekula zara izan etakidea. Eta ella, bueno, jendeak badaki, baina esan dezagun, Euskadiko Ezkerra azken finean, hasiera batean koalizio bat zen, hasieran. Eta hor, besteak beste, ella zegoen. Ellako idazkari nagusia Mario bera zen, eta zu bazinen hor militantea, nola izan zen zure eboluzioa? Bai, baina militante arrunta, besterik gabe. Zondo. Sozi, Leturiondo, nola esan dizizuten Gasteizen, etorri zinenean, adarra jotzen zizuten, eta? Eso sí, eso no, Eskozia, gauza asko. Bueno, bada izen bat, esozi, plantxetik, zorauzetik kanpo. Inork ez duena zautzen. Existitzen ez dana. Eta igual dendetan jarri behar duzu izena, utzi behar duzu, gero eramango dizugu eta orduan ez naiz. Orain, esplikazioak ematen hasiko naiz, Maria. Maria. Da gero timbrea jota, Maria, eta ez da hemen. Azto egiten zait. Espainolez, ofizialki nola da? Esofia. Traduzion. Esofia. Maria, joaten zara, plantxira, herrira joaten zara? Gutxi. Zeba badaukat, baina noizian behin, oso noizian behin. Eta urte gogorretan joaten zinen, edo... Bueno, noiz joaten nintzen, funeral bat dagoenian, edo halako, ez dakit, familitarteko baskariren bat, baina ez askotan. Mario senarrak urteak eman zituen Bizkarzainekin. Baita zuk ere? Klaro, legealdian. Legebiltzarkidea izan zinean. Orduan, behartuta geunden, azkenengo zinegotzitik kargu publiko guztiak eskoltakin ibiltzera. Behartuta. Ben jatutxa, zerrendetan jarri zuten eta hautatu egin zuten. Eta momentuaren jarri behar da, nik ez da nahi. Ez da oso gogorra da. Nahi eta nahi ez. Edo bestela, uko. Baina parlamentura basatoz hartu behar duzu. Eskerrak horri, dana gertatuta zeukaten. Eta lasai bada, eta hon bat, egunero mendira joan behar dena, eta... Eibarreko sozialista horietako bat, ez da? Ez zituela aldatuko, eta begira nola liberatu zen. Bizkarzaini esker. Dagorra da, ze intimitatea galtzea, ez dakizue ze importantea den. Zelako eragina daukan danian bizitzan. Eta orduan zer egiten duzu, gero eta gehiago itxi, alden gutxiena urten. Eta etxien sartzen zara. Zuk esan zenion Mario hori, goazen Euskal Herritik, ez? Nik esan nion, bai. Da berak esan zidan, no me echan, no me echan, bota zaitxuste, que no me echan. O de horrela bizitzea da jorga bat. Claro, eta Mario zegoen bitartean ume txikiekin, Ze Mario hil zenean nire txikiak 10 urte. Mario 2002an hil zen. Iruan. Ume txiki bat... Oso gazte, 57, ez? 55. 55, begira. Onenian. Ze gazte hil zen. Ze gazte. Bai.
bai. Lehenago izan zuen infarto bat, 18an uste dut. Bai, 18 merezi hor. Eta bueno, atera zen, handikan, izugarrizko sartada eman zion, baina atera egin zen. Eta gero ja, bueno, hori, minbizia. Eta berandu harrapatutakoa. Ze, klaro, horrek ez duzu somatzen ezer. Eta ez du... Ari da, sintomarik ematen. Ari da, muskerra ari da, baina hori da, eta konturatzen zarenerako, berandu da eta edatu egin da orduan. Batzegon zara eginik. Bagozu malko bat, Bai. hitz egiten ari garenagatik izan litekena, baina baita ere Gasteizko... Hotza haizea, bai. Madalena baten moduan ibiltzen naiz hotza dagoinean. Zagutze duzu hemen parkeren bat eta bankuren bat eguzkiton dagoena? Bai, joan gaitezke, han. Bagoaz. Gasteiz esnatzen ari da Txirrindango gozetxerantz Gasteiz esnatzen ari da Egun zendia gorrizka Zergatik ez dago Euskal Herrian soldadu ez ezagunaren omenezko monumentorik, denok elkar ezagutzen dugulako. Hori da, holaxe da. Orduan zer esan behar dizu edo zeinek? Eske deitzen diozu bere izenakin. Zu fulanito, zer esan behar diozu zuneri? Txotxolo. Beti kakastuta ibili zara. Hemen momentu gogorrak eske frankismoaren bukera kristona izan zen, Biktima izateko papel guztiak genituen. Erdi-erdian gengozen. Esan behar didazu. Eta gero, klaro, ni irakaslea naiz. Eta zein espezialitatea, lengua castellana. Estupendo, ez? Eta orduan, zeuden, mutiko batzuk pozoinduta, eta horren, gogoratzen naiz, baten kasua, ez dakiz ze ariketa edo egin behar zuten, eta esan zidan, yo en facha no escribo, no hablo edo alako zerbait erderaz, Eta banenkien, klaro, ezaguna gara danak, kanpotikan etorritakoak zirela, orduan bere aitzitzia mama, oraindikan han bizi ziren, ez dakite Valladolizen edo Zamoran edo ez dakinon, ez? Eta joaten ziren, oporretan eta haiek ikustera. Eta orduan erantzun nion, eta aitzitzia mamakin nolatan hitz egiten duzu? Fatxaz edo ez duzu hitz egiten? Gelditu zen, azarre batian, eske tontokeriarik, ez txabalito. Eta seme-alabek nozitu dute presiorik? Gasteiz batean, denok elkar ezagutzen dugun, moduan. Zaila da lagunen artean ez egotea, abertzalerik, ezker abertzaleko jentea. Zuk euki dituzu, segurenik badituzu lagunak ezker abertzalekoa. Baditut. Eta, orduan ze gertatu da, halako batean ja utzi zeniotela lagun izateari? Ez, lagunak mantendu dugu, ez igual egunero ikustekoak, baina noizean behin ikusten bagara, arazorik gabe. Ze aurrean, niri aurrean, horrela, aurpegira, inork ez dit ezer esan. Eta gainera izaten, batzutan desiatzen, ez aidazu, ze badakit erantzuna. Ze, zuk badakizu nor naizen ni, baina nik zu ere bai. Orduan, hori ez zait inoiz gertatu. Estratu pertsonalean ez dute arazorik izan. Eta umeak bestela, eta neskaren kuadrillak gutxiago, baina mutilaren kuadrillak euskaldun pila dira. Hizkuntza ohitura kontua da. Bai. Erabiliz, zorrozten den tresna bakarra, esan zuen batek, ez? Normalian kamustu egiten dira, tresnak zenbat eta gehiago erabili, orduan eta kamutxako eta alderantziz da. Bai, egia da. Bueno, hortxe ezagutzen dut, banku bat, eguzkitan, ez dakizu ze ondo egongo ganin. Bagoaz, zondo. Ikusgarri,
Hemen gezireko gara. Mentxe. Hala, Gasteiz intimo bat, Intimo bat. Zeleku lasaia eta politia. Gasteiz berdea eta arrosa. Bai. Negardan. Ez da zuregatik, Ez da egoeragatik, ez? Bai. Bueno, ia, umarea etzaigun falta. Ze akabo bestela. Zuk ez zenuen inoiz galdu humorea, urterik latzenetan ere ez? Ez, eta badakizu zergatik, alboan neukalako kriston umorea zuen pertsona bat. Mario Naindia? Bai. Bai. Ez zuen galdu ez da momenturik gogorrenetan ere. Azkenengo 2 urteak izan ziren, bizitzak plazoa daukan, hori iruditzen zait kriston gogorra, esaten nien batzutan. Bueno, igual hiltzen naiz ni lehenago, ez dakiko kotxeakien edo zein zertan gelditzen naiz ez, baina norbaitek esatea, zuk dituzu 2 urte asko botata, kriston gogorra da, Bueno, barduan ere ez. Nizia hemen tak zuen hori. Ez? Barre pizka bat egiteko. Horrek ez dauka presiorik. Halako pertsona batekin bizi izateak, gero zen oso baikorra, beti alde onak ikusten, danari. Pertsoneri, gauzeri, egoerari, ze desastria, bueno, baina, ez da beti. Eta gero oso lasaia, patxarosoa. Eso sí, esaten da, bizitzan batzutan historian gauzak errepikatu egiten direla, Marxek esan zuen hasieran tragedia edo drama modura eta lako batean gero fartsa modura. Jarriko dizuan adibidearekin, ez dakit zer esango diazun, eta nola hartuko duzun. Espero dute oso gizki sartzea, Baina, 80an baldin bagaude, 81 Mario izan zen eta polimilitarra, eta polimilitarra guztiaren faktotun nagusietako da, argi eta garbi. 2011-12an, buelta hontan, edo 2010an, handik 30 urtera, etarekin, eta militarrarekin, antzeko zerbait gertatu da, eta bakit konporaketak esaten den moduan gorrotagarriak direla, eta hori guztia. Ezin da konparatu, baina eta utzi dio baita ere. Eta hor faktotun modura, edo gizon providentzial edo eraginkor edo modura, Arnaldo Otegi, ageri zaigu. Zer brutazio egingo zenuke edo etortzen zaizu, zer etortzen zaizu, ez? Gora hau esaten dizudanean. Ondo. Usteak, ja ez dute inor hilgo, primeran. Ni poste naiz, baina inor baino gehiago. Baina ezin da orain gainetikan arinarin pasa. Utzi dute da ez dago ez da segertatu ez. Arinarin eta saletik ez. Esan behar da benetan, gogor, eta ez besteeri, zeure jendiari. Lider bat izen nahi baduzu, esan behar diozu, ez beraiek entzun nahi dutena. Zik eta inkomodoa izan behar zara. Nik esatea, oiei bosta jola. Baina Arnaldok edo Arraizek edo esaten badu beste indar bat dauka. Da oiek dira esan behar dutenak, bultzatu egin behar dutenak. Eta lider bat izateko ez da oso komodoa izan behar, Jose ondo nire jendiak danak nirekin daude eta gorati ni eta nitarrak. Ez, sortu behar duzu hor zerbait, inkomodoa den zerbait, astintzeko eta jendearen artean eztabaida sortzeko eta burruka dialektikoak sortzeko aurrera egin ahal izateko. Mira, jarriko dizut ejemplu bat. Oindala gutxi, Lomceri buruzko protesta batian, oso ondo, Lomceren kontra gaude, ikaslea gara, bale, konforme, primeran. Ikasle abertzaleak egin dute kriston sarraskia. Non? Unibertsitate publikoan. Ez arrasaten, ez deustun. Kasualitatea. Hombre, da nik esatea, baina zer egiten du protesta
batek unibertsitateko liburutegia ondatzen. Eske pentsa ezazu ze imagina den. Hau, zer da? Nork esan behar du hori? Arnaldo Otegik esan behar du. Zer zabiltzate, txabalitos. Eta ze irakurketa dauka? Errektorearen arrebaren nahiko laguna izango da. Bai, baina esan Iñaki Goirizelaiaren, bai. Joneren. Bai. Baina zen, eta, bueno, bai, Ze- unibertsitateak ere protesta Barkatu, egingo du, elkarren ondoan zein gertu gauden denok, Ba, Euskal Herriko Unibertsitateko errektorea, Iñaki Goirizelaia da. Bai. Iñaki Goirizelaiaren arreba, Jone Bai, Goirizelaia da. Bai. Baina esan nahi dut, gauza horietan busti egin behar dira. Lidergotza sinesgarri bat egiteko eta bere jendea mugitzeko. Da esan, hau astakeri bada. Esker ikuspegitik irakaskuntza publikoa zapustea da. Eta zer gertatzen da? Pribatuan ez dago ikasle abertzalerik. Sorpresa. Eske, en fin, ez garela atzo jaio, hombre. Bueno, baina etari dagokionez, eso sí. Bai. Zuk parekotasunek ikusten duzu, nolabaiteko parekotasunek Mariok egin zuen, 80 batean. Bai. Eta polimilia, Bai. Eta bere jende askoren kontra gainera. Jende askoren kontra. Bai. Eta polimiliak ere bukat- jotzen zuen, eta jentea hiltzen zuen. Bai. Polimiliak jentea hiltzen zuten. Hombre, bai baita ez, ere. hombre. Baita ere, Badakizu bai. noiz izan zuen, Frankismoan, oso ezin dut ja honekin aguantatu. Hemen Uztaran hil zutenien. Nor? Uztaran. Tuan. UCD-ko zinegotzi bat izan joan. Joan etxera. Hartu, laume, atera zuten etxetikan, eta beren zede egoitzan aurrian tiro bat eman. Baina, ze da, hau. Nagoan esan zuen, ezin dut honetan. Horra esan zuen Mariok? Horra esan dut. Honaino llegatu gara. Akabo. Saiatuko naiz alden guztietatikan, hau ondo bukatzen. Baina ez badute nahi jarritu ezatela. Baina nirekin, ja, akabo. Ez dut ezer jakin nahi. Pausoka egiten dira gauza horiek baita ere. Ez? Bai. Eta adibidez, lehen pausoetariko bat izan zen, Arnaldo eta Jesus Egiguren zuen Bai. presidentea Bai. biltzen hastea, Bai. Txillarre baserri famatuan. Bai. Jesus Egigurenek esaten du, orduan, ura egiten hasi zenean, erabat marginaturik sentitu zela, bazterturik sentitu zela alderdian. Bertan, ez zenutela zuek begionez ikusten ura, ez zenutela ulertzen, eta nolabait bere kontra egin zenutela. Ez da gia. Hombre, zegoen jentea, nik ez nuen ikusten. Nik ez nuen aretaz sinisten. Zergatik ez nuen sinisten? Behar zirelako keinu sendo batzuk. Ikusteko egia da, benetan doaz. Ez zegoen keinu bat ere egon. Duan ez nuen sinisten, baina babes osoa izan zuen. Niretzat eta Zapaterok eskertzekoa da, baina guztiok gainera eskertzekoa egin zuten saiakera eta apustua horrekin. Zuk Egigureni eskertzen diozu? Nik eskertzen diot, pertsonalki Egiguren eta Zapaterori egin zuten saiakera. Naiz eta nik horretan ez sinistu. Beste mundu batean gaude orain, ez? Bai, dudarik gabe. Dauka zer ikusirik. Dauka zer ikusirik.